Antoniano ikastetxean adimen emozionalari bere biziko garrantzia ematen diogu. Galdetu alduzu noizbait zergatik? Haurra bera emozioa dela esaten da, dena sentimendua, dena zirrara, dena gorputza, mugimendua. Txikitatik emozioak landu, ezagutu eta kudeatu egin behar dituzte, bai norberarenak eta baita besteenak ere. Bizitzan aurrera, fundamentuz egiteko, ezinbestekoa da emozionalki adimentsuak izatea, eta gure haurrak horretan hezten ditugu. René Descartesek pentsatzen dut, beraz banaiz, esaldi sonatutik, sentitzen dut, beraz banaiz, berrituan gaude. Ongizate emozional bat ez badago, haur horrek ez du ikasiko, eta ez da pozik sentituko. Sentitzen dugun hori ote dakigu eta ulertzen ote dugu emozioz ari garenean zertaz ari garen, hor dugu erronka. Gure sentimentuak identifikatu, onartu, kudeatu eta hauekin zer egin erabaki behar dugu. Ez da lan makala. Askotan esan dugu Antonianon, zuengatik gertu gaudela, eta gure hezkuntza proiektuko ildo nagusienetako bat da. Gertu zentzu askotan. Gure ikasleen lehenengo urratsak ematerakoan, egokitzapen garaiko atxekimenduan, azerraldietan, zoriontasunean. Formakuntza asko jaso dugu honen inguruan, eta ez bakarrik neurozientzian, baita gure egunerokotasunean erabiltzen dugun hizkuntzak duen garrantzian, enpatia lantzen, humiltasuna eta errespetuaz jokatzen komunitate osoan, ikasleak modu integral batean eziz. Azken finean, ezin dugu ahaztu, ikasleak direla gure protagonistak.